Gracias.
dadi mintzaira temperatuen baloratzeko eta kuadro bat antzian ukaiteko, horien zaintzeko eta ospatzeko eta eganezake Frantziak Eurokarta behar duela ratifikatu. Pentsatzen baitut Euskarak behar duela hizkuntza ofizial bat izan, frantzusa eta espainolain begian behar duela izan, eta hortako behar direla legeak aldatu izaiteko ofizialtasuna. Euskaraz bizi! Eskola hizkuntza ofiziala! Euskara hizkuntza ofiziala! Eskuara, eskubide bat, lege bat! Eskuara, eskubide bat, lege bat! Eskuara, eskubide bat, lege bat! L'Euskara, un droit, une loi. Pour l'Euskara, il faut passer aujourd'hui des promesses aux actes. L'Euskara est un bien public. Babesa behar du, Euskara hizkunak, hizkuntza eskubideak bermatuak izango baldin baditu, legeak babestua behar du eskubide hori, bestela urraketak eguneroko gira dira eta betikotu egingo zaizu horrekin izan da. Hortaz, uste dut, orube hori lehenbailen eraiki beharra dugula. Egia erran gaur ez gira eta bakarrik ikustiak zelakotz, baizik eta lege bat lortu behar dugulak gure hizkuntzen dako, eta lege horrekin ofizialtasuna lortu dugu ala ere jendea tenorez etortzea eta numre aski handian deia, beraz bai, bada ustut postekoa eta lortuko dugula ez da dudarik.
Estudiar es un droit fondamental. Escorazintza, escorazizi, escorazintza, escorazizi, escorazintza, escorazizi, escorazizi, escara, eskubide bat, lege bat, escara, eskubide bat, lege bat, escara, eskubide bat, lege bat.
zuentzat lege kuadro bat galdegiteko. Gure hizkuntzetan normaltasun osoz bizi ahal izateko. Ditugun hizkuntz eskubideak ezagutuak eta errespetatuak izan daitezen. Lege babes horrek eskualdunak pairatzen ditugun diskriminazioen bukaera ekarri behar du. Diskriminazio bat aipatzekotan, hemen dugu Seaskako Etxepare Lizeoko ikasleen adibidea. Ikasketak osoki euskaraz bururatu eta basoa ezin dute euskaraz pasatu. Aktualitateko beste adibide bat emaiteko, diru laguntzen diskriminazioa jasan duten euskal edabideak ere ez nituzke aipatu gabe utzi nahi. Ezin dugu gehiago onartu horrelako hizkuntz eskubide urraketarik. Ez erakaskuntza arloan, ez eta ere beste arloetan. Frantsesa erabilia eta garatua den heinean, erabilia eta garatua izan behar da euskara. Herritarreri, hizkuntz eskubideak onartuko dizkien legea eta botere publikoei bete beharrak finkatuko dizkien legea behar dugu. Gaurko manifestaldia, euskararen berreskurapen osora eramanen gaituen bidean beste urrats bat besterik ez da. Botere publikoek beren erantzukizunak hartu behar dituzte. Eta gaur bildu gara hori oroitarazi eta aldarrikatzeko. Gure aldetik segi dezagun mobilizatzen, segi dezagun euskara ikasten, segi dezagun transmititzen, segi dezagun euskaraz bizitzen. Et pour finir, un petit mot en français pour remercier toutes les personnes non bascophones ayant témoigné de leur soutien à la langue basque en prenant part à cette manifestation des Yadar.